Kaixo guztioi, Josua Izpuru naiz, eta booktuberbun txapelketa dela eta erabaki dut aurkeztea. Zergatik ez, nire liburua Usu Alberdien aulki jokoa da. Erabaki dut liburu hau aurkeztea bi arrazoengatik. Lehenengoa, Usu Alberdi, idazlea. Usu Alberdik sari asko irabazi ditu Euskadi mailan, eta bere liburuak beti dira pixka bat arraroak edo ezberdinak. Nola ez, aulki jokoa ezberdina da. Kontatzen digu hiru neskeen bizitza, baina modu ezberdin batean. Kapitulo batean, egon algara neskeen bizitzaren azkenengo urtetan, eta urrengo kapituloan, egon algara neskeen bizitzaren lehenengo urtetan. Kokatzeko pizka bat historian, esan aldizuet, historia gertatzen dela frankismoaren garaia baino lehen, frankismoaren garaian eta frankismoaren garaia eta gero. Liburu hau gomendatu nahi diet gazteei, baina euskera mailon bat badaukate, ze batzuetan hiztegi zaila agertzen da eta protagonistek askotan hitz egiten dute ika forman. Besterik ez, bideoa gustatu bazaizue, bozkatu alduzue. Agur!